Zemoz? Ondo. Zure izena? Xabi. Xabi, ni miren. Ai. Hemen ebilen galduta, eta han pentsatzen un repartidoria, oso zinala. Bai, bakatantza, Bai, ematezu, zalando edo, gualeko edo. Eta indiskrezioa ez baldin bada. Bai, esan. Zerrakazu hemen? Pixka sekretua da. Jendik asko kartzen du, baina netzadat magia. Kusina dizu? Bale, Korrikaiteko beharrezkoa guztiz. Korrikaiteko, ordunik ez ezagutuko. Korrik askoik ez egiten da. Itu. Abena! Abena pila. Abena pila! Jate ditugu abena kilo pila urtean zehar. Baina ze, zuk eta emaztiak? Bai, eta txikiek ere. Eta zertako da? Saldiek jaten dutena ondo etortzen basai eta asko korrik egiten baute, baini berdin. Esan nahi dezu, nola saldiak abena asko jateuen. Hori da. Eta kirolari onak dian, Hori da. zu kirolaria zean ez? Bago berdin jaten dana ez, lortzen da. De lo que se come, se cría, no? Hori da. Nintzen da urte guztia, abena jaten, eta komuna juteko arazorik ez. Ja, etxean papel higienikoa, asko bastako ze ordu baitare. Pandemian zemo zintzen nuen, etxean papel higienikoa? Pandemian ibili ginean bizkor eta asko erosik genuen aurretik. Bai, ez da. Badakit, zeba gaztauzian papel higieniko danak. Zaldian familiak, dan arazizulako, bazpa ere. Abena jan, baina ikurretia, garbi. Garbi. Eta guain ze? Hau etxean utzi behar nun, eta pixkat entrenatzea atera. Entrenatzea? Bai, mendia, eta bueltatxo bat eman behar nun. Animatzen bazanekin, badakizu. Bueno, korrikaitea ez dut askoiten. Mantxo ibiliko gara eta listo. Hori gustau zait. Mantxo. Poliki. Venga, guatzen. Bueno, etxe nator. Venga. Egon hemen, Oian hartu. Apa, eskerrik asko. Bueno, Xavier, ni listo. Zute? Nire bai, ni beti prest. Geratuko ditugu pixka bat orkatia, ze hemen dana... Den dena harriak. Zau? Hori kilometrosko dauzkatela. Bai, ez, hau da, zanariaz Eta, hau, eskularru taktiak. Eskularru baitare. Zer gehiago? Belauna pixkatola. Preparauta ikuste zaitut, ur pixkat emango jazu? Bai, neske. Hidratatzeko? Baina, mendik emango dizut. Oetola, bai. Hola, ez da? Gero... Zatua bezala da, bai? Venga, Xavier, ni jatopen hau. Ale. Guazen. Hola jengo gara, azkerrena. Bai. Suave. Miren, noa zoaz? Ui. Bale, despista hui naiz. Ondo hasi gea. Bale. Na, otzik ez? Bueno, nik zu baino zea gehiago dakat. Masa korporala. Gerraza. Zenbat kilometro egiteituzu? Urte normal batean, 3.000 inguru korrika. 3.000? 3.000, bai. Hori urte, gogorrena. Ze ondo, freskura honekin, haizi hartzen. Haizi honekin ni bitu, eskularrukin tazu ez errez. Beitu, Lumierreko haize freskoa. Pertsona bat, guazen, herrinerekin korrika. Nekatuta, no, ja? Nola da zure izena? Silvia. Silvia, hemen guazea? Bai. Hau. Horra aurrekoa? Behitu zegondo. ¿Corres mucho? Nada, ¿no? Igual que yo. Pues nada, aquí te dejo, que voy con él. Voy con el Forrest Gump. Vale, venga. Agur, Silvia, musu bat. Hemendik aurrera, ja, aldapa hasten da. Nire aldapak etzaizkit asko gustatzen. Mira, hola, atzeaka igo behar dia. Atzeaka? Bai. Ezkenean lurra nabetuko. Ez dakit, goraka, aurreaka. Naruntza. Ni hain hasi behar dut entrenamendua, Bai. Hain hasten daia gauza serioa. Hau ez da izan? Gauza serioa? Berotxeko pixka. Ja. Nik ur pixka eta eskatuko nizuke. Ja. Goizeko lentejak. Hori, euskal mareatuta, no, Bai, emango duzu bestela gelen bat, edo gatzak, edo zena duzu. Hola? Izatonik energy. Bai, hori dia, gatzak dauzkate. Pero dauzkat pastillan ere, Bai. Bai. Pastillak? Bai.
Hala, kinder huevo. Hosti da, semei... Kinder sorpresa. Kinderra erosi, beraien jantan etzako bola. Gatz bastikak. Bai, honekin... Bueno, nik esaten zualako gatza direla, baina... Norbaitek gelditzen basitu kontrolen baten, aber nondik zatozen. Beira, beira. Eskola badaukat... Frontala... Nahi hau gustatu zaizkit. Gero, nola bena asko jaten dugun etxean, hau ere mendirean eman behar dugu. Hijo, beti amaitzen dugu, sastraken artean. Baina egin dezu... Bai? Bai, askotan. Eta vaselina. Espainetarako. Espainetarako, ez. Besapetarako, tipietarako... Nola? Hankatarterako... Bai, azkenean... 4-5 ordu ibiliz gero mendian, azkenean rozamentua garatzen dira hortik rozadura eta beste sekretutxo bat, elikadura sekretua tira luze-luzeak egite ditugunean, Bi arrautza! Bai, egosiak. Proteina jateko bizkat. Jango dugu bat? Nahi batzu? Venga. Txitxino, Venga, ba, txin. Hala, barrura. Dana, poltsikon sartu, eta mendira. Eta gure bai. Hoixe. Ale! Bueno, Xavier! Venga. Eskarrik asko! Zer bat? Berdin! Bueno. Ondo segi! Ale! Aio! Agur! Zer nabendik horreka? Xavier, da. Xavier! Eozein erata deitu diezakiokezue Xavierri. Korrikaren mini jonkia, Korrekaminos, Forrest Gump, eozein, nahi ezuen bezala. Korrika etorri naiz, zestoatik zurekin entrena ondoren, handik korrika etorri naiz. Beraz, adur, gauza bat, pres nago, zuekin zuen kaldero segunian korrika teatzeko. Pagadi oso forman ez da ota. Erregila da guke korrika asko egin genula. Eta nire nekatu nintzen. Pagadi bakarrik ez, ni... Bueno, pajara batek eman ziala. Baino hortzeon Xavier, zerrekin, bere motxilakin. Motxilan zenbat gauza zitun, gatza, barrita energetikoak, vaselina ere bai, arrautzak, denetarik. Nik enekin dion Xavierrekin, Doraemonekin, Mary Poppinsekin edo potxolokin. Hori motxila. Kabitze etzana zan abena. Zenbat kilo abena jategun familia honek? Kontseju bat emango izuet, Xabi, zuri eta emazteari. Hainbeste abena eta hainbeste vaselina, ume bat euki behar bat zuet, deitu jozue abelina. Hainbeste abena, janda gero, hainbeste abena. Notizi badakat zuretzako, Xavier. Notizi oso ona. Bideo hau ikusi ondoren, eskotesekoak nerekin jarri dira kontaktuan. Bai, parte egin. Baina, 100.000 euro eskaini dizkiate. Kontraoferta indioet. Askoz gauza hobea bat lortu dizut. Baina, balio haundia daukana, milioiak eta milioiak balio dituna. Eta bakizu zer dan? Urte guztirako, famili denantzako, papel higienikoa debalde. Eskerrik asko eskotek. Hori bai, Xavier, lasai. Zuk eta nik beti rollo ona. Musuak.